Bai, posa handia, ez? 23 urte, palan jokatzen da, omenaldi bat egiti herritzen, pozgarria da. Palan barruen, en hau lehengo moduen, ez? Lehen saso baten egonitxe moduen, ez? Apurke ingerrak eta gatzuzuz da movimentuek, eta, baina, ondion hor gauz, ez? Ondion esperantzia apurua segitzeko. Txarra beti zen da, ez? Jente gitzik, diru gitzik, dana, ez? Baina, oin egon gara 8 hilabete jogatu barik, hori problema, fronto batetik bestera etortzi, eta, azkenien etorri gara fronto barrire, eta aber segitzen bu, ez? Denpora askuen. Materiala, fronto lagurre, movimentu azkar hauek, fisiko gehiago, eta gero, lehenko fronto luzien, tanto baten pelotakada bikin, tanto amaitu izan, ez? Oin jokatu bizu tanto batien, 10-15 pelotakada, eta igertzen da asko. Gatzik ez teket, ez? Nitzako danak izan dionak. Bai, momentu txarrak edo, jokuaz momentu txarrak eukin edo haunak, nik honek urte guztietan danak disfrutagoaz. Orduen, une polite konkretua besteko zu txapelketa dirazizunen edo dana in general? Bai, honak txapelketa dirasizkero hobi hau iziten da, ez? Baina generalien dana ona. Beti ilusioaz entrenetara? Beti. Jokatzen ilusio askoaz, bai. Ez hauztien saso baten segitzeko, ez? Da nik esan dutzen, etorriko da ordu bat, izteko, da ez hauztien haurek, itxi nik nahi doan nien, ez? Joder, nik nahi doan nien, ez? Da, nik ondion beste urtia maitu arte segiduko, kontratu urtia maitu arte, eta gero ikusiko, sobre la marcha. Zer, behitu beko zuzero gorputzen zelan da ez da bestina? Bai, igertzen da, ez, joder, igertzen da oin dala 10-15 urte, joder, fisiko eta dana, eta lezin nuepe bai, oin asko gehiote, apur bat ikusimiko da. Da, lezinoak respeteta zaitu oinarren edo? Bai, oin dala, azken oin dala 5 urte do, eta 5 urtetik ona ez dutuk egin zer, Ondo.